Ai, maitia, nahezu, hegazkina badator. Atxiz lamar, maitia, kiston goxua da baitu, eta txojango pixkat. Ze ona, heldu zertako hegazkina. Atxiz lamar, harrapatu pixkat. Manijua, Oain bai, Kusiko zuze goxua da, amamak induta, eta txok emango izu, Pele goxo. Jope, zer gertatu zaizu. Nik uste dut, txikitan, amamak horrela iten ziola gure gaurko gonbidatuari, eta baldakizue zer gertatu zitzaion. Ia, bi aukera emango dizkizuet. Gure gaurko gonbidatuak gaur egun barazkiak gorroto ditu, ala hegazkineko piloto bilakatu zaigu. Kaixo lagunak, eguerdion, Tagari jauna, ongi etorri, placer bat hemen izatia. Bueno, ize, gorrotzateituk barazkik edo hegazkineko gidari jaiz, pilotua? Lehenengoa, ez da? Esman dizuet bi aukera eta hemen garbi dago. Zergatik anetzai gustatzen, ze, asko intzikena hegazkinana? Ba, txikitan amonak asko sartzen zizkidan eta beti engainatzen, opuren, alzun moduan, eta txikian nintzenean gustatzen zitzaizkidan, baina orain ja... Ja, ikasi guanean, Baina gari, aragizalia baiz, ez da? Bai. Aragizalia hori beti, ez da? Abeltzaina izan da gainea, nola ez? Barazkik hobeto animalintzako, no? Eta geokuk aragila jan. Eta gero hauek, haiek hau ematen digute. Hau ekarri dizut, han gordoan grabatu genunean esan nizun etorri behar zinela frogatzera, ezinen etorri, ekarri dizut hau ez da txalana, ez da hau zer de bellana? Bai, etxeko bellana. Etxeko bellana, zeitzura. Bueno, gaurko plater principala oiasko izangoa. Baina gaurko postrea ez da gozua izango. Txuleta ibango ziago. Postre ona. Postre ona. Adi lagunak saio bikaina datorreta. Bueno, lagunak, eta gari, pausuz pausu esango jan nundik noa ebiliko gaituken errezetakin, bale? Ingo jauna, borrotxeta bat oliaskona, eta arroz bat lagungarri bezala, eta gero alberdinia era beresi batian. Ingo deuna da, emendaka oliasko aragila xetuta. Eta ingo jauna da, porruan txurila sartu, ogi xetua pixkat, arrautza bat, eta jengibria raiauta. Horrekin masatxoa prestatuko deu, almondiga batzuk, o almurreza batzuk ingo baintun bezala, baina gaurko kasuan brotxetan jarriko deu. Eta brotxetan jartzeko garaian, ingo deuna da hemen gazta, tiratxo batzuk moztu, baratzuri eta piperreti pasa, eta ingo deuna da, gazta jarri, eta bueltan oliasko aragila. Vale? Eta hor du ningo izkiu prejitu brotxetak, ingilditukoek aragila bere sustantziakin, eta barruan gazta dula. Baina, ingo deu terillaki saltzan. Eta terillaki saltzaiteko, dakau hemen, soja, irin ardua eta txakolina. Ingo deu azukre eta artoirinakin pixka sukaldatu, eta brotxeta zutan dakaunean, saltza hori botatzen jungo gea gainetika, bale? Sustantzi gehiago eukitzeko. Eta hoi gutxi balitz, lagungarri bezala esan dizuten bezala, bi gauza ingo ditugu. Bat, ingo deu, sartai batian, tipulina eta baratzuria ondo gorritu, irugilarra pusketetan bota, eta bertan ingo deuna da, arroza jarri martxan, saldakin. Ingo deu arroza utzi bukatzen, eta beste alde batetik ingo deuna da, hemen dazkau kakauete hauek, sartaian pasa, eta gainetik botako zio pizka txikituta hola kurruskari batzu topatzeko arrozan. Eta hemen alberginiakin ingo deuna da, garbitu, bastoi batzuk moztu, salteatu pizkat sartagi batean, eta salteatzen egiala, botako dio hiru gauza hauek. Ura, soja, eta hau da, krema kakauetiana. Peanuts hori deitzeana, inglesak eta asko jateuena, Nutella gu jaten dugu, mengua Nutella jateuen bezala, banguak hau jateue asko. Eta sustantzia harra maten dio, Simpsonen entzuten da. Oidek. Eta ingo diuna da, hiru horiek bota, eta hola, makiltxoiek, ere bai, jostagarri geratuko ditu, eta gero, platera aratzeko garaian jarriko dugu arroza, brotxeta pare bat, eta alberdinia makil pare bat. Ados? Zukaldatzen zemuz moldatzeaiz.
Bueno, etxean tokatzen zait, ni naiz denbora gehien daukadana nagona etxean, eta niri tokatzen zait egitea, baina, bueno, ba... Eta zeitek, porru saldata gutxi, lo basiko zerrei ditxo basiko. Arroza ingoek, ez da, makarroiak eta sopa ozeite. Eta gero xerra vuelta asko? Bai, eta labean baita gustatzen zait. Labian? Bai, Zer sartzen dek labian? Oli askoan bentsatzea Oli baserretar askoa, zen da? arkumea, txerri solomilloa asko gustatzen zait baita. Txerri saieskiak ere bai argi gelditzen duk, ez da? Baita primera. Ondo, eta botatze aldi hori bai, hola, mejunge batzuko gatza olillo eta labea. Bueno, batzutan igual, baina mejunge asko deseren. Gainera, etxean aita eta naia pizkat titismikiz dira. Bai, ibarazkikin bezala, behaiek beste gauza batzukin. Bai, zapore erraronen bat ateatzen badiote, ja ez dute. Ja ez, bueno, orduan garbi zukaldatu, eta danantzak ondo, ez da? Bueno, ekin ingo dio, ni hasiko naiz masatxo hau prestatzen, eta ikingo jakena hemen, behitu. Bi ale, baratzuri, eta tipulina txikitu, martxan jartzeko arrozantzako, bale? Bueno, eta aldi berian, ire animalitaz hitzeiten hasiko baitu, bale? Zenbat buru da askazu, zenbat behi? Bakin limusina askazula. Erakutsi zen ditun da, arra txukuna gainea. Ba, buru totalean egongo dira 230 edola, ba... 230? Bai, haundita... Ez, haundita txiki. Vale, haundita txiki, vale. Ama 140 gutxi gora bera. 140 ama dazkak, Ai, ama, ona. Eta gero, zuk aztein dituzu danak etxian, gero zuk loditzen dituzu, eta zuk iten dezu salmenta zuzena, ez da? Bai, denekin ez dut egiten salmenta zuzena, baina... Claro, igual parte handi batekin, bai. Vale, oza, gehitxo dakasunean ebai saltzen dituzu beste alde bateare, bai. Ados. Bueno, eta nolatan sartu zinean historio honetan? Badaki, bueno, animali beti baserrian bizizea, baina noiz jarri zinean buru belarri jabeltzan nintzakin. Ba, etxean, txikidanik, oza, beti egon dira etxean 20-25 behi. Vale. Aragitakoak ebai, o ez netakoak? Aragitakoak. Bueno, leheno, ja, baina nik ez nituen ezagutu... Ez netakoak ere bai? Ez netakoak. Vale. 20 urte nitula edola, anaiari baita gustatzen zaizkio asko behiak, eta hasi ginen, etxeko hazienda pizka eta honditzen. Vale. Zizinaten buru gehiago jartzen, baina ja aragitakoak, ez da? Pentsatzen dut. Bai, osea, ja pentsatzen, osea, bat etxean geratzeko, eta... Vale, bertatik bizi alizateko, ez da? Bertatik bizi alizateko. Bikain, eta asuntua gari, esan dek 20 urte zenitula, zenbat urte dazkazu? Noiz hasi zan hori, guain dela zenbat hasi zinaten hori egiten? Bueno, esan dut hogei, baina ez, igual 25, bai. Zein ja 32 ditu. Bai, denboa paseitek, ez da? Vale, orduan ja zazpi bat urte zaudete historia horrekin. Bai, zazpi bat urte seriogo gaudela horrekin. Ja horrekin buru belarri. Zergatikan limusina arraza aukeratu zen duten? Ba, etxean aita tosaba frogatu zuten eta ekarri zituzten Pirineika batzu. Bai. Erosi zituzten 3 subasta batean. Bai. Eta justo, 3 horietatik 2 atera ziren matxorra, osea, ez zirela geratzen ernai. Vale, zuzatzian jartzen eta... Eta gero bestea baita nahiko hotza zen geratzeko ernai. Eta justo, kasualidades, ez da izan behar arrasagatik hori, baina kasualidades horiek 3. Pirinaikak ziren eta gaizkia irten ziren. Bai, eta pixka gurutzatu zuten bai, eta ja hasi ziren frogatzen limusinarekin eta ondo ateratzen eta... Eta aurrea. Bai. Vale. Bueno, jendeak agiteko, ni basekia nungoa izen, baina nundak kasu ezuek baserria, nundak kasu behiak? Ba, gure baserria dago Gordoan, Arabako Lautadan, herri txiki bada, 30 biztanle ditu. Eta, behiak, lehen nituen urte guztin kalean eta etxoko baserriko kortan, baina txikia zen eta lan asko egin behar zen, zeren ez zegoen, ezer mekanizable, osea, traktoreak inzartzeko tabla ez, dana egiten zen eskuz. Eskuz, eta ez ikundo esaten dezun bezala, gehiago erabili behar du hau, baino ez da, saioan eark izaten zenun. Baserritarra gehiago, bueno, baserritarrak eta une oro gehiago erabili da burua indarra baino ez da. Eta hor dintzen nun dana txukundu, pabelloi berri bat egin, eta orain bertan ditut behiak, neguan, eta gero batzuk baita pasatzen duten kalean. Vale, eta nundakak guain ikulu berri hori? Baitaren baiara berdinan? Bai, etxetik 200 metrotara. 200 metroa, vale. Bai, justo ya, osea, mendira begira, osea, daukate bidaia mendirako, osea, hola... Hola, guztua zaude, eta nahi duenean juten dira mendira, ezta? Barrun eta nahi dutenen kalen. Bikain. Eta beste gauzatxo bat, hor guain
leno ikuilua sana etxeazpin zen dutena, guain zer dago, txokua o zer dago? Ez, momentuz ezer, momentuz jarraitzen du ikuilu zar bezala, vale. Baina igual egunen batean txukundu behar da, eta txoko hon bat Txoko jarra intxuleta egiteko, ez da? Bai. Ondo. Ez que hori asko ikusten den, bueno, bakizun historias abokados egin baserri biltzen ezela, eta zenbat ikuilu indute berreskuratu eta txoko bilakatu, Eta egia esan, bai guain indiana da ikuiluak gero, kanpoago batea, animalik aize gehiago eukitzeko, eta ez hainbeste oteko zulon sartuta, ez da? Hoi da, argitzuago, askoz gehiago aireatutako, eta batez ere baita, hausokidei ez molestatzeko hainbeste. Zeren azkenean, zarata, usaina, itxita daunean beti gehiago da, kaleko megi ez aio asko gustatzea. Aladek. Zoritxarrez aladek. Bueno, eta zuk, izan dezu, iten dezula salmenta zuzena, ez da? Bai. Nola kudeatzen dezu hori dana? Nola juten dia zure etxea erostea, edo nola iten dituzu lote hauek? Batzuk etortzen dira etxera eta beste batzuk eramaten ditut. Gero justo, aprobetsatzen bidaia, ondarri bindaukat bezero bat, eta gero usten diot aragia. Bidaia aprobetsatzeko. Ados. Eta adibidez, hori zeiten duzu 5 kiloko paketek, 10 kiloko lotiak. 5 kiloko lotiak. Eta hor danetik juten daia. Denetari pizka dauka, txuleta, filete 3 pakete, filete primera, filete extra, filete bigarrena, zankarroia, kostilla, pikatua, eta aragi gizatzeko. Eta adibidez, orduan txuletak eta solomilloak aparte saltzen dira? Bai, txuletak lotean etortzen dira baita. Bai, txuleta bat etortzen. Solomilloa ez, baina... Vale. Eta gero hori aparte saltzen dut, baina hori loteak egiterakoan sobratzen dena. Igual pikatu 10 kilo sobratzen dira, o 10 txuleta, o hori. Eta hori Hori saltzen da o etxean gelditzen da? Piskat etxean, bai. Zehozer... Kontrol de kalidad inberko, bai, ez da? Zehozer geratzen da etxea, baina ez nahi hainbeste, Beti honena kanpoa, ez da? Hola da baserriko bizitza, Zeren nik egiten dut lan dana bajo pedido gutxi gora bera, baina, karo, zuk juten zarenean mataderura ez dakizu zenbat txuleta irtengo diren behi horretatik. Gutxi gora bera jakin alduzu, baina gutxi gora bera horri margena dauka. Claro, orduan ezin dezutan alotetan sartu, porque beti ez da egongo danantzako, ez da? Hoi da, eta gehienetan hori gertatzen da. Etxean nahi duzula 3-4 lote utzi, eta konformatu behar zara batekin, o erdiakin, eta esaten du, aurrengorako. Bueno, Gari, bota segemen tipula eta batzuk jare bai azurituek, ez da? Bai. Venga, bota bertara, eta olioa berren, ingo deuna da, irugilarra, ikustizu eze koipe dakan, ingo deuna da, moztu, eta bere koipetan ingo deu ondo gorritu barazkiak, bale? Bale, ja fijatu nahi, pinta hona. Egarra itxura zekakena, irugilarra honek, ona. Egia esan, zenbat notatzean, gauzak ona dianien, oez dianien, Ja begibiztan, desente notatzen da. Begitikan ja sartu iten dia, hala da. Eta Gari, zin izan nuen lehen da biziko lotia iretxetik atea hola salmenta zuzen egiteko? Jo, lehenengo lotea egin nuen nituen etxean 2 behi gizaintzen eta izan zen pandemian, 2008an udan, abuztuan. Eta bila batea atea zen ditun? Eta bat atea nahi nun frogatzeko, eta kriston eskaerak eukin ditun, eta biak batea egin izan behar nitun. Ze ona, hoi seinale honaek. Eman. Eta geho jendia, geho zeskatzeu, txekorran bila jutea jendia, beia nahi izateu, o ze... Ez dakiz nola erantzun horri, zeren... Danetik dago perfil bat dana beia nahi dutenok, eta beste perfil bat dana bigantza, o batzutan... 140, zeren batzutan atetzen ditut biak batea, beia eta bigantza, eta alapar juten dira. Ondo, seinale hona. Bai, bada jendia, nahi beti esatitena, bada jendia txekorra, behiak zapore gehiagi dakala, eta beste batzu, zaporean behiak juten dira, hori... Arduan bezala, batzuk urtekoa nahi du eta bestia nahi dute egurretik pasatan ardua, ez da? Hori gero, ni nahi behi zarra, zuk? Ni baita. Nire bai. Sustantziakin. Bueno, hemen txegaude, hau, beru emango jau, aberrastean martxan, emango jau, gitarraka, bale. Eta guain, martxan, hasten dan bitartian hau, jungea erreportei bat ikustea, ados? Kasu honetan jungo gea amezketaino, eta egongo gea netokaio batekin. Joseban Oilasko ikusiko ditugu. Luma gorri, guazen bertara.
Kaixo kaio, Joseba naiz, Amezketako mendiko baserrin gaude, eta gargu etxen aztekion, Lumagorri oilaskoak agotxuko izkizut. Hasi proiektuak gurasok hasi ziren. Duela ja 25 urte, Lumagorriko 30 urte martxan badamazkin, ne gurasok dela 25 urtetik nahi dio oilaskoak azten, nabe zarra hauetan. Eta ni duela 2 urtetik ekoizpena bikoiztu, eta esango dugu, dela 2 urtetatekin hau, ustiategiko arduradun. Lumagorrin berezitasun da genetikoki hazkuntza geldoko oilasko diela. Arraza atlantiarra deitzen zaie. Arraza honetako oilaskon berezitasunik handina da, oso xamurra diela, baina aldi beren tersotasun gehiago dakeala beste oilasko arrazekin alderatuta. Hori die, hori batez ebe alimentazioai dagokio, batez ebe arto jateguelako 160 baten. Gainontzeko alimentazioa soja eta gainontzeko zerealak izango liekea. Eta baita noski belazen hemen jaten dituzten xomorro, bitxo eta belarra guztia bai. Guztia 5.000 oilasko dauzkeu, eta hazkuntza integraleko oilaskok dienez, bakoitzak 2 metro karratu belaze ditu. Hemen guztia dauzkeu 12.000 metro karratu disponibile oilaskok ibiltzeko belazen. Hauek, egun batekin tortzeie ona barrua, lehenengo hilabeten barrun oteie, lumajea ondo inarte, lehenengo asteetan 30 graduaino ia, eta ondoren ja pixkanaka jetxiz, eta gero hilabete hortateken aurrea, kanpo atatzen hasteie. Kondizio klimatologikoen arabera, behaiek dezitzeue kanpo atea, edo barron gehitzeien neko kapritxoso egi hortan. Gaur esateako gutxiatako iez, haize honekin, lumetan min emateie, eta barron nahi gogoen goxo-goxo. Harrapakadin aldetiken, izan dikeu inzidentzi batzuk hemen azkenen alkoi desente kumatzeue, eta aldin behin baten bat txikigo dienen, oain oso handi dare emateko, baina eman izan ditue, harrapakari bezala horiek, azeriekin dauken ez dugu izan inoiz problemik. Oilaskoen berezitasun nagusie, lumaje gorrie da, eta kolore naranja hau ja notatzen da lumajen azpitiken. Oilasko bat ondo azita da antzematea, lumaje oso bat balin badake, hankak eta txukuna balin badaude, eta orokorren bere integridade, nolexe polike balin bada. Lumagorri oilasko aztaien elkartek, 30 ekoizletik gorako osatzeue, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan kokatuta, eta denak modu koordinatu baten azteko oilaskok, merkatua hornitu alizateko. Oilasko justu 85 egun ditue, eta ja puntu-puntun dare, ja hiltegia bialdu eta merkaturatzeko. Salmenta Lumagorri bidez zentralizatzen da, eta beraiek arduratzea distribuzioaz guk ondo hazi eta ondo zein du. Joseba, eskerrik asko bisitagatik, ni hemen gatzena ez Txindoki mendin Magalen, eta, nahi zuen entorri bisitan. Ondo segi? Ona, tokallo, haupa Joseba, zetxukuna dazkan, Bai. Lumagorrik egia esan, notatzeke oilasko bate harra da nian, Bai, sustantzia daka nian, da pixka tibili da nian, hola pixka koskain behar dala eta, Hoi da, tira behar dela. Tira behar dala, mekatziz la mar. Horrela jarraitu, gutzako olako produktu goxo egiten, gutzako eta nahi dunantzako. Eskerrik asko jauna. Gurian jarraituko dugu, behitu hemen daka iru gilarra, batzu ja, eta baita ere tipulina, gari jarri una martxan. Ja, sustantzia hartu du. Haida, hau ja hogilan gainean jarrita gateko ziok, Utzingo dugu pixka gintxo egiten, gio, arroza botako jau, eta baita ere botako dugu salda. Hemen inbiar diazu betu, erraz. Hau moztuko zu, pusketa bat hartu, eta makiltxuak prestatu, bale? Gio esan deun bezala sartaian jarriko ditugu, bai soja ura eta kakaoeten pastakin, bale? Nik ingotena da, teriyaki saltza martxan jarri, eta gero ja brotxeta prestatzen hasiko naiz. Esan detena, gaztak, piperra eta batzutik pasa, barrun jarri, eta gero oilaskokin biltzen. Hoi zure kontu, eta gero esango zu, gero lagunduko jazu kakao eta hoi txikitzen ebai labanakin, bale? Bale. Venga, ekin diesa jogun. Guazen, nik ingotena, teriyakia martxan jarri. Gari, eta kontai, bakik nire, baserrian jabadak ataitana, baina gero, jendia larrituta dago gaur eguneko egoerakin, ez da? Ze goraka da, dana goraka presiok. Eske dago dana... Bikoiztu indiala, ez da? Bikoiztu, bai. Orain dala 2 urte etortzen zenean kamioi apentsuarekin, 225 euro tonelala da, eta ia 500 egon da. Orain jeitsi da pixkat,
baina, 420, osea... Desastre. Desastre. Eta hori ze, geho Aragian alda sartu presio hori guztia, nola kudeatuko dugu hau da? Aragian, nik, aurten igo dut euro bat kiloa, baina... Eta baita... Claro, bikoiztu ezin da, ezin dezu 10 eurotiko geira pasa, ez da? Zema balio lotiak? 12, 14 kilo, zema teatzea? 5 kiloko lotea, behiana 60 euro, eta bigantzana 65. 12 euroa, bale. Eta, karo, ezin dezu zudere oit kobratu, zatik bezeroa galtzen dituzu, ez da? Zeren, azkenean bezeroa gehienak dira, bizi direla baita, dia, eta... Behientzako ere bai gauza gareztu dira. Eta bikoitza eskatzen badiezu, behi ordez, erosiko dute, o kalitateko txarrako beste aragi bat, o... Claro, eta hori ezin da galdu, salmenta ezin da galdu, ez da? Hori zango zan tragikuena. Zaindu behar dira pizkat baita bezeroak. Dudik, gabe. Baina zu izen ezainduko izue, nola hain behar dezu hau? Diru laguntza gehiago etorriko dia? Merketzen jungo da, ose gertatukoa? Aurten bai, euki dugula diru laguntza bat Ukraniaren gerraretik eta gero beste bat sekiagatik, zeren izan da desastroso. Aurten biak batera etorri dira eta izan da desastroso. Negua askoz luzeago, zeren ja abuztuan hasi behar ginen behi batzuei jana ematen. Hori ikusten nire bai mutrikune honitzen, da esaten ziren abuztuan ustet historia zagokauz grabatzen, eta esan ziren betu. Enbede de larretan egon larreko belarra jaten, haidia neguko bola jaten. Eta esatezu, ama, eta goendik udan geuden, ez da? Oida, eta gero gaina, nola baita, belarki gutxigo irten da gure zelarretan, gehiago erosi behar izan dugu. Kampuan. Bai, eta kanpokoa oso garestia teatzen da. Beste urtetan, etxekoarekin apainatzen geha, baina nola aurtengo negua izan da abuztutik apirila arte. Eta nik hori gure bazkau, baina gure bazkau bi behi etxe, baina gure bai beti etxeko belarrak inditen dugu, baina aurten etxeko belarrak eretzunin. Lastua erostea jun, eta lastua... Lastua dala paja, dala normalian balio dula goia kiteko ez dula esertako balio, komida tarten. Aurten lastua... Belarra bezala ordaintzera. Belarra bezala ordaintzen, eta nik kalkulua gatatzen ez denu, si lastua pixatzen dut, eta leno pentsua merkio zeon, guain lastua baino. Bai, ala da. Osa, kiloko hartzen badezu. Bai. Esatezu, jopez, lastua zeon hain garezti. Esatezu, ama, nola ingo dugu nek. Letxuga bat jan bezala o txuleta bat jan bezala. Bai. Eta asunto da, hori, gu behi azte dugu etxeako, baina zuek bezala, hortaz bizi zeatenak, 150 behi jaten eman berdio zuenak, izton zulua, ez da? Bai. Oin neguan... Negoteriak izalta martxan. Oin oraindik behiak barruan daudela. Bai. Ja, DSH-en... Kampo ateatzeko, ja... Laizter arteako diala, gero suspiro hartzen dugu, zen neguan, kriston fakturak etortzen dira. Claro. Bueno, a ver, honei vuelta mate zaion, aurten uda ona etortze dan, mosketa, zema mosketa iten dezu, nik dakit hemen zautzailu inguruan, jendiak iteitu 3, 4 eta artista batzuk 5 mosketa belarra, eta lehen urtean eman zioen bat edo bi. Gu lehen urtean eman genion bat, eskasa gainera, eta beste urtetan ematen zaie bi. Bat ona eta bigarrena pizkat eskasagoa, baina bueno. Claro, eta gero igual 3garrengo larreta juten diala jatea eta hola, baina aurten ez da eserre hon. Aurten eser. Ai ama. Bueno, hau zertan gelditzen dan guztia, Bueno, hemen jarriko ditut, bastoitxo hauek, oso ondo inditukela. Patata pregitu bezala. Patata pregitu bezala. Hauek haber iris arte jaun, patata pregitu bezango jaudekela, Eta hemen ingo diakenaek, hauek, izan dut tostatuko ditugula, gero arrozan gainetik botatzeko. Ingo zuna da, betu, biera daude ditia, bat nabazu, mosten jutezea pixkat, edo bestela, golpe bat eman, eta horrelaxe, bale? Azkarrago golpea. Bai, golpeakin erarro. Eta hemen ingotena da, ja, arroza gota, ikusi 2 gilarrak eta 6 hartu duen. Justen eta arroza, horrelaxe nahiko. Gatzakin gontu zibiliko geha. Zeatikan, 3 gilarra bota dio, eta 3 gilarra bere sustantzia daka. Orduan beti, botatzen dionean, urdai azpikoa, 3 gilarra gauzak gatzatuak dianean, kontu zibili bihar geha. Hau bizikantzioki. Bueno, botako jo salda. Zua igo pixkat, eta hau martxan daka.
esan dako arroza, emango jo 5 minutu egurra, gero 8-10 minutu lasai, eta azkenengo 3 minutuak berriro egurra. Bale, hori martxan dakau, hau ere bai, eta hor ondoa, ezin hobegoaz. Bueno, eta behiaz aparte, animali gehiagiko dituzula pentsatzen dut basarrin, ez da? Ba, etxetarako jo batzuk. Vale, etxeako, arrautzak jartzeko edo oiazko jateko? Bai, arrautzako. Arrautzentzako gehien bat. Bai, oiazkoak ja, leheno ja amona oindela 2 urte hil zen, eta leheno bai, amonarekin oiazkoak txerria heltzen genuen baita etxean, Bai. baina ja amona falta izan denetik, Amonan eskua. Akomodatu behar. Akomodin izate, ai ama. Eta, orduan ze, oan txerrik eta gero Raister retomatuko zu eta hasiko zate berriro iten, edo ze? Ba, a ber. Pena emango izu eguan txea kanpon txoixo gerozi berra eta holako, ez da? Bai, hori egia da. Etxekoak bezala ez dituzula inoen. Gara, etxeko zapori gaina etxeko zaporiek, ez da? Bizita guztian jandituzunak. Amona torte zaiko oroitza, katxiz la mar. Bueno, eta amona, kontatu zer gauza, nola egite zitu nahi, txerri boda baten zenba gauza, dana prestatzen zuten etxen, odolki, txistorrak, irugilarrak... Bai, osea, ja azkenen urtetan odolkiak ez. Vale. Zeren lan gehiago zen, eta etxean ez genitun, bera eta aita, baina anaia eta bioi ez gustatzen, eta ematen zion lagun bati odola, eta gero lagunak ekartzen zizkion 10-12 odolki. Vale. Eta horrekin ja... Ja, kudeatzen zenuten zuen negua, ez da? Ondo, egia esan, gu hortan sortia dakau. Akari, gu aitak bakizu eskola daka, sukaldaritza eskola. Bai. Eta gu iten badeu txerri boda etxian, gero txerria jaisten dugu eskolara, eta harakina etortzen da, eta dana prestatzen du, erakusten dio, eta gero etortzen dira zure kasuan bezala. Holkik ja etxein da, txistorrak da, eta gero, baratzai ematea aldiozu. Esan dezu barazkik ez zaizula zer gustatzen. Baina animalientzako prestatu berko zu zerbait, ez da? Bai, animalientzako bai. Zer prestatzen dezu baratzian? Txeko forrajea egiten dugu, mezkla batzuk, txirta, oloakin eta hola. Vale. Gero belarra. Vale. Eta gero baita eren egiten dugu garia, oloa eta garagarra. Ope. Baina hori ja granuan emateko, ez belarki bezala. Vale. Grano hori, gero granuan ematen diozue o irina egiten dezue? Irina. Irina egiten dezu, ez da? Etxean daukagu errota txiki bat. Bai, Bai, eta horrekin... Ze ona. Eta errota txiki hori egiten dezuena, nola emateo, errota hori zeitu, traktoreak egiten ditugu guelta? Ditugu bi. Telefono nintzen baserri baten daula egiten zuen. Ditugu bi, zaharra dena, traktore erako zen, eta oraina berria da trifasiko eta... Entzufatu eta egurrean. Entzufatu eta listo. Vale. Aurrea zen, burua erabiltzen guen behar da bizita honetan, ez da? Bai, bestela... Ondo. Hori earkiziak, hau ere bai, betu nola inbiarritut, ikusi alde gazta nola jarri zuten, baratzuria eta piperra. Eta guain hemen, betu makiltxoak atako izkiat, eta prestatzen jungo naiz gure brotxeta berezi hauen. Gero botako diuna gainetikan, teriyaki saltza prejitzen nahi dan bitartian. Betu, hau listo, hau eta hau ere bai listo, erabilitutela, eta hemen. Ez sartuko, zeatik bestela gazta puskatu ingo zait. Ingo etena da hola gainen jarri. Itxatxi. Bai, hola jarri, gero eskuakin hartzen detola pixkat. Vale. Eta egiten diotena da, barrun sartu, txak, eta zanpatu eta bolatxo bat ingo eten, bale? Hola, lasai, pazientziakin, txukun. Hola, brotxetatxo bat, barrun gaztadula. Hau, bitu, egurri handi joa. Vale, guain naztutia dakau, eta guain ingo izkiot, 10 minutu. Nahiko, oso ondo horrela. Ingo pixka zua jetxi, esan deuna, guain beste 8 minutu lasai, eta gero berriro egurra emango dio. Eta hemen betu, horrela xe, dekau prest, brotxeta, aurrenengoa, banijo aurrengoan bila. Bueno, eta hemen gelditzen naiz, hau prestatzen, eman jo guelta da sartai horrein pixkat, hor, oidek, Albertinei, da, hau nahi, hola, guelta man, da, oidek. Eta bueno, gelditzea geha hemen hause prestatzen, jarriko ditu brotxetanak listo, eta bitartean jungo ditu Tolosaino, Ama Tabernara. Eta ikusiko zuen, zeo goxua, Ama Tabernan beti, oazen area.
Joseba, aspaldiko, ama jatetxetikan, Gorka eta Javi, bakizue, Tolosako Aldezarren gaude. Eta gaurkoan etorri izate, errezeta pikin bat ezberdina prestatzea, baina ikusiko beste gauza goxoa. Bi 2023ko Madrid Fusioneko sukaldari berri honenaren saria jaso genuen Gorka eta biok, eta sorpresa bat izan zen, ze ez genuen espero, eta gero etorrian guztik, guainekaen saria handigo izan dira, así que eskertuta. Guri esan zioen, gurea baloratu zuela, genekan errelato inguruekiko dakaun harreman horrengatikan, eta hoi baloratu zuela benetan, eta horrek poztu gintuen gehien. Saria jasota zeitun, gu pentsa gendekala ilusio egun hortan ekitaldia bukatu, eta kotxen lasai, errealan partidua ikuste iristekoa, gure plana bizan. Inundik inoare, partidua, arrastoik ez. Erreserba pila bat, mediatikokire alako jartzun oso potente bat, eta netzako berriz diot, gauzik politien izan dela, eskualdeak, gure herriak, gure ekoizlek, gure taldek nola hartu duten sari hau, behaien abalitz bezala. Azkenen gure lana hortan oinarritzea, inguruekiko dakaun harreman hortan, eta gure inguru horrek sarioi bereganatzea izan da gutzat saririk handina. Gu gure buruai autoexigentzi maila iotzeko beharrara ikusi dugu, azkenen esate, gertu gaude gauza gehiago lortzetikan, eta esfortzu pikin bat inezkeo, mejoratuko dugu, ilusioa etortze zaizu, motivazioa etortze zaizu, eta hori trasladatu nahi dugu gure inguru ere, noski. Aspalditik handaukeo ja asmoa gure tokia, gure proiektua mugitzekoa, tokiz mugitzekoa. Laizter izango da, egia esan udara aurretikan ja espero deu bi proiektu martxan ukitza, bata gure proiektu jaiotzezko proiektuana, ama. Eta ama kalaba txiki bat izango du, ez dakiu zeizen izango duen, baina sukaldaritza tradizionala uztartu holanduko duen proiektu bat izango da, eta Aldezarren mantenduko duna. Hemen eskaintze duna, bertako produktua da, eskualdea oinarritzen saiatzaia, baina ez eskualdeko produktua defenditzeko soilik, baizik eta bertako kultura, dakagun historia garen nortasun hori plazaratzeko modu baten. Azkenen dakagun produktua, bai baserrik, azokak, ekoizle txikitatik handakarkigu, eta hauek ike duten lanak gu kontatzei dugu bezala. Guge bakarrekan produktu transformatu edo eraldatuko duen pertsona txiki batzuk. Hortik aurrea, bezeroak ulertu dezala, interpretatu dezala nahi duna, gure sukaldea zer dan berritzaia dan, ez dan berritzaia, beti esateu, baserritar batentzat gure ez da batere berritzaia. Baina baserri ezagutzeztun pertsona batentzako innovazioa inkluso ez, orduan, perspektiba kontua da askotan, gure sukaldaritza mota. Baina esateuna, bertako produktua, ondo landua, ulerterraza, eta atzetikan lan handia daukana, bai historikoki, kulturalki, hoxea. Eta hoen gehiagi luzatu gabe, Gorkan gana jungo geha, sasiardi errezeta bikaina prestatzen nahi da, eta ikus dezazuen. Baingo dugu, sasiardi errezeta bat, ezti kuruskariakin, urra eta gaztain krematxo batekin. Eta, irabiliko duna errezetantako izango da, azteko sasiardi zikiroa, lehitzati ekarri ziguena. Eta ingo dugu, aldeatetik gaul, lomoa, ingo dula plantxa markauta xoa be, bere salda, ezti kuruskaria, urrak, hemen dakau itxatu desmigatuta sasiardiana eta gaztain krematxoa. Azteko, ingo duna da urrak zartaien jarri eta pixka bat tostatuko diteu, gero raiatzeko. Egila esan, ardila eginean lantzen, oain dala jaden desente. Hasi ginean probak iten, eta gero kasualidadez, lehitzako Jesus Mari deitu zian, eta esan zian, zekala sasiardi zikiro bat. Eta probatuko genuen, eta erabiliko genuen. Eta hola hasi ginean, nik hasieran nenekin ez da zertzan sasiardia, eta gero kontatu ginean, hemen bertako artila dela, eta zoragarria dela, egila esan, grasa asko ze finagoa dauka, asko ze testura hobea dauka, eta hola sortu zen. Bezaletatik ingo dugu, ja gixauta dakaun sasiardia desmigatu eta bere saltxakin pixatu bat bezalain, eta ardiaz gain, bazkau beste plater batzuk, eta ezagunenak edo izan litezkenak dira porrua eta legatza belarri saltxatan. Eta bestalde, ingo duguna da, lomoa plantxan markatu eta ingo dugu barrutikan gordin xamarrutzi. Gu helburua da, beti ondana eta zaintze balin badeu egongoana, hoxe erakustia. Inguruko produktok eta produktorek ikien aidean lan fin eta onoi erakustia jende diri. Ja dana prest daukau eta hasiko gea gaurko errezeteiten. Hementxe, gure gaurko proposamena, sasiardia, gaztai krema eta ezti kuruskariakin. Eta, Joseba, bakin nun gedueken,
eta bakik, nekenen berta etorri eta kaso guk. Bueno, venga, aio. Aupa Gorka eta aupa Javi, zue beti txukun, ta txukun. Hala gustatzen zait, eta gaina bertako, Sasiar dikin, askotan, ez dakit nungo behia, ez dakit, baina hau dia, bai, bertakua, gero bertako moietan etortzeian arraiak, bertako barazkikin, lan egin, mundu guztiak esateu, askotan, kilometro zero, eta nire mungo, baina gero gargi eta garbi jun behar da, eta... Ikusi behar da, etiketa, kilometro zero. Hala da, eta Sasiar dik hemen digurruti ez daude. Bezarka da hondi bikote eta jarraitu dola. Gorenian. Bueno, gugurian jarraituko dugu. Arrozei gelditze zaio, pixka, betu, guain izan deten bezala. Azkenengo 5 minutu, egurra emango jau, eta lehortzen danean, ja, albo baten utziko dugu, prest, platera eratzeko. Hemen dakau, salsa, teriaki egin deuna leheno, betu. Txukuna. Oliasko egiten duen bitartian, gainetik botatzeko, eta hemen, zukin dituzun alberdina betu estatu ja, botako zugura erdila, soja salsa erdila, eta gero haure, laurden bat eola. Goiara bat emango izu eta hoi zure kontu, zuku deatu hau, bale? Eta gero jarri berdez, betu hau jasi da dantzan, hau jarriko sartai txiki baten pixka tostatzen, eta hain berdez beste sartai bat, oli askontako jarri. Bueno, telebiztan ja famatu iten aiaiz, gari, Zenbagarren badize, ondo pasatzen un baserria saioan, Bai, kristona, Ondo pasata gaina irabazi. Bai, lehenengo egunetan pixkat urduri, bai, no? Nehar pixkat intzen uten, bai, Beldurra etxera juteko... Osea, beldurra etxera juteko, zan ez duten angel ditu bukara arte, ez da? Vale. Baina, osea, maieran, primeran. Zer da gehien gustatu zitaizuna, gehien gozatu zenuna? Aneotia itxita eta... Geundela, 20 persona ez ginela esertaz ezagutzen. Eta bigarren egunerako... Ze kimika sortu zan, ez da? Familia bat bezala, izango balitz bezala, osea... Bai zure taldekideak eta beste taldekidekin baita, osea... Xabi, bai, Amalurrekin eta hori, gehiago iraun zutela, kriston harremana egin genuen. Egia esan ikuste zan, ze ondo eran bat ezinaten, ze kimika zen duten, eta zen maitasunen, egia esan betiako laguna egiten zen. Ibai etorri zan honea, Ibai, eta gaina... Eta Xabi egin zizun. Bai, Xabi gata garra intzinare, gai. Eta Ibai etorri zan gaina beren eskalagun batekin bertan ezagutu zuna, ez da? Bueno, hortikan horren arira intzulan eskalaguna, ez da? Eta zure antzeko zeo segertatu zaizu, ez da? Baserriak bikotiak lortze ditu, ez da? Bai. Ire bikotia, egon zan saioan bertan, o saioak gatik... Saioan bertan egon zan. Beste taldean, ez da? Bai, beste taldean. Horregatik baitazen ditu nahi beste, ez da? Ondo. Eta gero, Bueno, eta jendea izan, zein da zure bikotia? Igual jendea ez daki... Ainara, konkisen egon zen baita, bueno, nik ezagutzen nun, konkisetik ja. Ikusi nula konkisetik, baina, gero ezagutu, baserrian saioan bertan, ez genuen asko koinziditu nun intzinaten bikote. Eta gero, hasi ginen izketan, sagarotegi baten, baserriko alkartu ginen, eta justo pandemiarekin 10 pertsona ginen, eta... gero sagardotegia eta gero junginen pote bat hartzea, eta justo lau maila bakoitzan, lau gehienez alzen, eta tokatu zitzaigun justo Ainara eta Bioi bakarrik, eta bertan hasi ginen izketan. Osea, hor fresh day bat bezala. Justo hori nengoen pentsatzen. Ona. Baina, eske fresh day hori ikuste alde, zen personaje pasatzeitu gortikan, Ai, ama. Bueno, hau hoi beka errazioak, A ber, guai murrizte zaigun ura, eta ber txukun gelditzeian, hemen behitu ja, berua jarrita dakau, ingo detena, oiaskoa jarri, eta pixkanaka, teriak izaltzak gainetik botatzen jun. Hola, ingo du, a ber. Bai, berua da, pixka gehiago mango jote gurra. Ez detena nahi, oiaskoai, etzaio egur gehiagi eman behar, zergatikan? Egiten da kanpotikan eta barrutikan. Eta barrutikan gordina, eta oiaskoak izue gustatzen zaigula ondo inda, Oiaskoa gordinikan, nigo hendikan ez aiz atrebitu. Bueno, pusketen bat igual bai, baino ez da neria. Vale, jarriko dituten men, mantxo, eta baitu, hau ia murriztu zaigu, eta ja, deseiten nahi zaigu, desein baino lehenuo, ingo dugu gauzatxo bat, baitu. Ze kakao eta usaila da honemen, Ingo zu hemen lagundu, baitu, hain ditugu, ia desintzeski un pixka gehiagik. Ingo zuna da, baitu, banatuta jarri horrela, bale? Txak,
pixkat lehortzeko eta txukun gelditzeko, bale? Bale, hau kenduko iten mendikan. Hore bai, eta inberretena, beste sartai txiki bat jarri, kakauete txoiek tostatzeko. Bale, nien benesan de fuertez jartzeko eta eurrian zileko. Bale, etxiet ja. Hore bai, eta hemen dazkat, garik txikitizkigun kakauetiak geho botatzeko arrozai gainetika. Eta ez hoi bakarrik, granjero busca esposa ere bai, egon zinan, ez da? Bai, hortik ez altan bikoteik atea. Hori izan zen lehenago, ez? Hor ezen bikote atea eta baserrian bai, osea que... Katxiz la mar, renola dian gauza bizita hontan. Eta zen busca esperientzia izan zen hori granjero busca esposa hori? Ba, ongi pasan nuen, osea... Bat eze etxean grabatzen, osea... Saio batzuk ziren Madrilen eta bagantzen... Zaiago, baina etxean errazago. Bai, Ondo pasan nuen. Hori da garratxituna. Ez hainbesti baserrin bezala, baserrin asko sobeto hori. Eta baserrin ze, oso realitia izan zen prueba, gero bestia. Malaletxe handia garrapatzen dituzten, Bai. Gehi igual, no? Baina egia esan antzaude eta azkenian... Ez que irabazita genuen jokua eta... Azkenengo... Lelokeri bategatik edo... Galdu, eta gero txabolara jun loitea eta... Zeienetan desafiora. Bai, ez da? Bai, ala da. Eta hor zaude, emozioak eta dantzan, ez da? Bai, lehenengo desafioko gaua baino lehen oso urduri, baina ja gero lehenengo desafioa irabazita... Da, lasai. Abentura handik aurrera izan zen, desafiora, eta gustora juten zinen, eta hoi. Baina hoi, lehenengoa izan zen, ez dut nahi estera joan. Eta gero ja, joan behar banaiz, baina behintzat disfrutatu, eta hoi. Ni asko disfrutatzen nuen, probakin, da nola itezen dituzten, da gero juratuak, da hoin dezuen metabelarra, baino gaizki zapalduta, eta bestia, eta parre harra botatzen ditu, bai, eharra egia zan. Bueno, hemen ikusi zuzen brotxeta ze itxura hartu duen, Teriak izaltzan, hau ere kurruskari lagatzen nahi geha, ingo deuna da, behitu, Hau esek, horrela xe, arrozan gainetik botako ditu. Gehieki tostatu gabe, hola, treki. Eta gero ingo dugu hori platera datu. Hola izango zen ja, arroza listo ia. Ingo gendun perexil pixka bota, eta ditu hau ingoten adare behira zua hemen itxali, eta horrela utzi hor bukatzen. Perexila jate alde, berde gutxi baina perexil pixkat. Bueno, pixkat bai. Barazkiri, sabore ematen dira, barazki bate hon mango alde jatekena, ez da bajaten. Tomatea balio du, egosita. Hori esate ditze, fruta ez alde zugaten, bai? Fruta asko, ni fruta bakarrik azeituna. Txantxakela. Fruta asko, bai. Fruta asko jatezu? Fruta bai, baina barazkiak ez. Barazkiak ez. Bueno, ondo zio, bakoitzak. Azkenian, gustale zaiona ireman bertaio. Eta gero tipula eta piperra igual ematen dion tokea, asko ez bada, tokea handia ez bada, asko gustatzen zait, ematen dion tokea. Ikutua bai, baina zapaltzen medio ja, janari ja ez. Hoi tipula, baratxuria, piper gorria o piper berdea bai. Vale, ados. Eta baratzan jartzen zuen hori, tipulak, piperrak, jartzen dituzue, ose? Lehen esan dizudana. Gero eta gutxi hoi, amona zegoela denetari jartzen zuen, eta orain, lau letxuga, lau pepino eta lau tomate. Bueno, ondo kudeatzeko, askotan asko jarrita gaizki zaitzeko, hobeto egutxi jarri, Bueno, hemen jarriko dugu, behitu, hola, saiatuko geha, aber hartzen duten hola, razio bat. Ia, behitu, razio bat hartuko dugu horrela. Iepala, hola jarriko dut. Arroza, mekatxir lamar. Hau listo, razio bat hola. Hau jarriko dugu, beste razio antzako listo dakau. Ingo deuna da hemen, jarri, Albertinia, patete, pajitu hau ejango alditu gaur. Jarriko dugu horrela bueltan. Egia esan oso bereziak gelditzen dira Albertinia hauek horla, Oso bereziak, eta frutu lehorra, gustatzen zaizu frutu lehorrak? Frutu lehorrak bai, dana. Bai, ikusiko zu, honek gustoko zaizu zeatikan. Azkenian Albertinia, zaporia badaka, baino nahiko neutrua, eta horri nola soja daka, eta gero kakauetian krema eta dana, suabe gelditzea. Eta hemen, bukatzeko historia, bat horrela, eta bestiare horrela jarriko jo. Vale, horrotxetak, oli askonak. Bai, itxurra ona. Itxura hartuik, ez da? Albertinia baino gehiago gustatu zaiko askoan historia, ez da? Gazta salia ize bai. Bai, gazta salia. Gazta bai, ez da? Bueno, hemen txedakazue, gaurko arroza, kakauetekin inda, Albertiniak, eta brotxeta garra. Eta gaur postrez,
Txuleta! Arabako txuleta eharra. Bai. Eskerrik asko, holako osagai eharrak itegatik gudanontzako. Jarraitu goxatzen, da ikusiko ditu berriro, ezta? Bai. Bota bostuko, jauna. Plasera handi bat. Berdin. Agur lagunak. Agur.